arazorik, Unai Intziarterentzat 12 euro. Denboraldia borobila izan da Unai Intziarterentzat. Aurreko asteburuan Martutene kriteriuna jokatzen zen, udazkeneko kriteriuna. Hau pane! Unai Intziarte! Azken pedalkolpeak ditu maila honetan. Bere bila, Ibai Labor, Martina Plategi. Jon Odriozola mugitu da pelotoitik Bruesako txirrindularia aurrera. Dario duen guztia emanez. Jon Odriozolak atzera utzi du Mikel Iturria. Bruesako Jon Odriozola bakarri dator. Hau nahi Mikel Iturria atzera begira, indarrez ustu da. Mikelen gurpilera sartu da Odei Gil. Pelotoia hautsi eginda, multzo hautsi eginda. Tik pasatzean 12 euro lehenengoarentzat, eta badakizuen hor izango den lehenengo irabazlea Unai Intziarte. Jon Odriozola azken esprior eta bigarren, Martina Plategi hirugarren.
zitu corredores eliminación. Eta Iñaki Lekuona Bruesako txirrindularia kanporatua. Profesionaletan ibiliko da,